Argiaren podcastak. Larrun podcasta. Hilero, argiarekin banatzen den larrun aldizkariari ahotsa jartzen dio Gorka Peñagarikano kazetariak. Politika, euskara, hezkuntza, nazioartea, aktualitateko gaiak sakon landuta aurkituko dituzu. Hilean behin, argia.eusen. Oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Azkaualik nagore eta puntu. Argazkigintza ikasi nunean bada esaldi simple bestain borobil bat ikuspuntu aldaraziziana, eta da argiak itzaliz gero inguruko gauzek ez dutela kolorerik. Gauza batek edo gauzek ez dutelako berezko kolorerik, alegia argiak eta burmuinak sortzen duelako hori dena. Alegia, burmuinan objetuetan errebote egiten duten argi uinak, interpretatzen ditunean, bla, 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 hola sortzen dela kolorea, baina koloreak hori baino gehiago ere badira. Bai, eta guk erabaki dugu, urtaroek koloreak dituztela. Hori ba. Udazkenean, udazkenari kolore bat jarri genion, eta orain neguaren atarian gaudenez, neguari ere kolore bat jarri diogu. Gorria. Horre ez da bai dagoen like? Bai, gorria berez kolore beroa da. Bai. Baina klimaldaketarekin egia da, neguak gero eta beroagoak dauzkagula. Klimaldaketa da, komodin berria. Hori da. Eta baita ere, azkenean, negua eta gorria oso lotuta daudelako, ez? Besteak beste, negu gorriak taldaren gatik. Bai. Baina guk referentzia jasoagoa, intelektualagoa erabili dugu hortarako, eta da Bertolt Brechten poema hau. Kontatu didate, Nueva Yorken Broadway eta 26 karrikaren kantoian, negu gorrian gizon bate gauero, jendeari otoi eskatzen, aterpea bilatzen duela bilutsiri daudenentzat. Eta gainera, negu gorriak taldearen izena ere, poema honengatik dator. Bai. Kontua da, gorria, pasioaren kolorea da, komunismoarena, ezkerrarena ere bai. Porrotzen sudurrarena. Baita ere. Argiarena. Zerena? Argiarena. Argia aldizkariarena. Bale. Hasierako azalpen zientifiko horren ondoren. Ja. Edo Ingalaterratik Mallorcara udan doazen turista hoien azal kolorea bigarren egunerako. Hori ere, egia da, bai. Baina batez ere, arriskuaren kolorea da, ez? Larrialdiena. Bai. Gorriak kontuz esan nahi du, eta horrek badauka arrazoi logiko bat, zientifikoa, eta da gorriak uhi luzera handia daukala. Horrek esan nahi du, lehenago eta urrutiagotik antzeman dezakegula kolorea, eta horrek esan nahi du, erreakzio tarte txikiagoa behar dugula gorria ikustean. Eta hori gizakiontzat oso baliagarria izan da, adibidez, odola eta arriskua berehala ikusteko, eta adibidez ere, landarediaren artean, hau da, berdearen artean, eta berdeak ubi luzera askoz txikiagoa du, fruitu gorriak antzemateko, eta beraz, errazago elikatzeko. Zer den natura, gu gaizki egin dago de baina natura? Hori da. Kristona da. Eta horregatik, adibidez, semaforoetan argi gorriak geratzeko esan nahi du eta berdeak aurrera jarraitzeko, ze garrantzitsuagoa da geratzeko seinalea lehenago ikustea bestea baino, ez? Ja. Bai. Bai, txinatarrek ez zuten... Bizitzen jarraitzeko, bai. Bai, baino txinatarrek ez zuten berdina pentsatu, o txinatar batzuek bintzat, 1976ko abuztuan. Bai, ez zuen arrakasterik izan, ja aurreratzen dizuet, baina Txinako gobernuak, zehazki guardia gorriak,
pentsatu zuen, bai, ekimen bat egingo zuela, esan dugun bezala, 1976ko udan zan, Irautza kulturan betean geunden, gobernua nahiko ahul zegon, eta Guardia Gorriak gobernuaren kontrola lortzen ari zen, eta, esan dugu, gorria komunismoaren kolorea dela, eta komunismoak simbolizatzen du aurrera egitea. Beti antzina. Beraz, gorriaren bidez, gelditzeko agindua ematen duten semaforoak, antikomunistak dira, garbi. Hori oso da, Bai. Hortxe gaurko titularra. Bai. Semaforoak atzerakoia dira. Bai. Semaforoak Henry Kissinger dira. Eta... Semaforoak... Bueno, ez, bandikan biziri daude. El diario Vasco irakurtzete. Hori da. Orduan, logika horri jarraituz, abuztuaren 24an, esan bezala, 1976an, semaforen koloreak trukatzea erabaki zuten. Eta kartelak, kaleak barkatu kartelez bete zituzten, erabaki horren berri emanez, eta orduan handik aurrera argi berdean aurrean geratu egin berzuten, eta argi gorria ikustean aurrera egin berzuten komunista onak bezala. Bozo esondori uti zait. Baina Txinako populazioari beste. Ez da nire jona iruditu. Ordurako Txinako populazioa gainera izugarria zen, eta zirkulazioa ere bai, kaleetan, eta imaginatu dezakezun bezala, neurriak sortu zituen, eragin zituen istripuak, gatazkak, kaosa, eta hilabete gutxitara bertan bera utzi zuten neurria, eta erabaki zuten igual istripuak ere antikomunistak zirela, eta... Testualki gorriak ikusi zituztela, errepidea presteko. Hori da, bai. Non nahikoa da, baina Txinakoa ez nun irudikatzen, Ez, Ez? Zer da datorra? Telefon? Beste elementu gorri historiko importante bat, telefono gorria Arrazai. izan delako, eta gero, Beyoncé, Lady Gagarekin batera sartzeko aitzakia, behar genuelako. Hainkozak. Hori da. Orduan telefono gorria ez egingo dugu orain, ez? 1973ko ekainaren 20an jarri zuten martxan, Washington eta Mosku, beraz, gerrotzeko bi potentzien nagusin arteko komunikazio linea zuzena. Baina, esan beharra da, telefono gorria, ez zela ez telefono eta ez gorria. Pues ze epika gutxi hola esan da bain, Bai, gero ikusiko dugu, kazetarion kontua izan zen, hori, izena. Kontua da, aurreko urtean, 1972an, Kubako misilen krisiak agerian utzi zuen, Sobietar Batasunan eta Estatu Batuen arteko komunikazio bide zuzenagoa, seguruga behartzela, ez? Orduan, Kubako misilen krisian, Nikita Khrushchevek bidalitako mezuak 12 ordu behar izan zituen etxe zurira dekodifikatuta iristeko. Orduan, 12 ordu margen handia da, hori ez, krisi gatazka larriago bat pizteko. Bueno, Kubako ritmoan. Bai, hori da. Eta esan bezala, kazari jarri zioten telefono gorria izena, eta, baina hori, esan dugun bezala, etzen sekula telefono bat izan, komunikazio telefonikoa berez arriskutsua zela erabaki zuten. Gauza bazen azkarrago izatea, baina beste gauza bazen, ez? Hori, azkarregi ere izatea. Idatzizko komunikazioak hotzago jokatzeko aukera emango zuen, ez? Hausnarketarako, beroaldiak eta improvisazioak saiesteko. Eta gainera, bakoitzak bere hizkuntzan idaztea hobetsi zuten. Ez? Normala denez. Gero mezuak ondo itzuli eta gaizki ulertuak saiesteko. Eta horregatik teletipo bat erabiltzea erabaki zuten, eta argazki ikusten baduzue da idaz makina zar beltz bat. Telefono gorria da, tramakulu beltz bat. Bai. Ni telefonoa, gorria eta gainera telefono itxura eta guzti dakaburuan. Bai, telefono zarroitakoak, ez? Hollywood, markatzeko behatza sartuta, ez? Eta biratu bertzen hori. Ez.
Eta gainera linea hura etzen erabat zuzena. Mezuak Washingtonetik abiatu, eta Londres, Kopenhague, Estokolmo eta Helsinkitik pasatzen ziren, Moskura iritsi baino lehen. Bai, baino ordura arteko bideekin alderatuta, geldialdiko purua asko murriztu zen, eta beraz, mezua beste norbaitek antzemateko arriskua ere, bai. Mezu guztiak zifraduta bidaltzen zituzten, baino nahiko kodifikazio sistema lenguak oso komplexua ziren, orain askoz sinpleagoa ziren. Egia da, teletipo horrek evoluzionatu egin zuela, 1971an satelite bidez hasi ziren komunikatzen, 1985an faxa erabiltzen hasi ziren. Horrek ematen du atzera, ez? Satelite bidez emategu, kristona. Eta gero faxa. Eta gero faxa kustre hori. Eta gaur egun emaila. Gaur egun emaila da telefono gorria. Bai. Hori ere. Baino, indarrean dago oraindik telefono gorria, baino, azken urteetan ez omen da erabili. Adibidez, Rusiak Ukraina erasotu zuenean, ez zuten... Asik era email bat biali. Hori da. Eba goaz. Bai. Goaz Ukraina. Estari ere. Ez. Lehenengo aldiz, erabili zuten Kennedyren hilketaren berri emateko. 1973an, bertan. Baina lehenago proba bat ere egin zuten. Eta lehenengo mezua izan zen, lehenengo proba Washingtonetik Moskura, eta hausia izan zen mezua, barkatu nire pronunziazioa. The quick brown fox jumped over the lazy dog's back. Eta gero, 10 zenbaki, 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9 eta 0. Alegia, itzulita, azeriarre azkarrak txakur nagiaren bizkarrera jauzi egin zuen. Sakona. Bai, baina hori ez, askoak pentsatu zuten ez. Zer da hor. Horren atzean, zoze sekretu enigmatikoren bat egongo da, ez? Zinda txakurra. Baina, ez, zeinek egiten dio salto zeini, ez? Azalpen asko ze sinpleagoa da. Linea probatzen ari ziren teknikariek erabaki zuten teletipoaren tekla guztiak ondo zebiltzala egiaztatu behar zutela, eta hortarako besterik gabe alfabetoa ordenan jartzezaketen, adibidez zenbakiekin gero egin zuten bezala, ez? Baina, hori, nonbait, ez, jostari zeuden egun horretan, eta alfabetoko letra guztia jasoko zituen esaldi tonto bat asmatzea bururatu zitzaien. Tonto, baina, oso ona, Bai, dena dazka. Mundua dardarka dago, gerra nuklearra, ez, gainean daukagu, baina telefono gorriaren arduraunek erabaki zuten umore pixka bat jartzea. Jode, guapo izango zen. Hori ondo dago, izan kurratu zuten palindromoren bat, inoren eroni, edo... Baina eske horrek oso letra gutxi hartzen ditu. Imaginatu ze txapa sartu behar dezun, alfabeto guztia... Baina epika pizka temate aldera. Ez dakit. Epika baino, lirika sartu zuten erantzunean sovietarrek. Bai, Moskuko arratseko zeruaren deskribapen poetiko batekin erantzun zuten. Seguro? Bai, eta imaginatzen Moskuko arratsa gorria izango zela. Ja, baina... Ez dakit nik, Dimitrovich imaginatzen dut aur teletipoaren atzean, eta zerua horri gorrikara da, txoriak firin farandoa, odeiak eta meka, janki puta bebialiko dizu, kriston pepino zarra. Seguro zen, hola biliko ziela. Auskalo. Kontua da, telefono gorria, esan dugu ez telefono eta ez gorria, baina beste elementu ezagun bat, historian gurutze gorria da. Bai, 1859an ez zen sortu, baina hor abiatu zen ideia, Henri Dunant negozio gizon filantropo eta ekintzaile humanitario suitzarrari bururatu zitzaion, eta kontua da urte horretan, 59an, Italiara joan zela negozio bidaian, eta Lombardian zela Solferinoko gudu odoltsuaren lekuko izan zela.
Ekainaren 25ean, urte horretan, 1859 izan zen gudua, eta odola isuri zen, ardoa baliz bezala. Austriarren eta Piamonteko eta Frantziako armaden arteko gatazkaren barruan kokatu behar da hau, eta 38.000, 40.000 hildako eta zoritu utzi zituen. Baina, hori guztiak sorosteko aukerarik eta aleginik ez zegoen apenas, eta orduan, ikusi zuenarekin unkituta, Dunantek erabaki zuen inguruko zibila biltzea, materiala ere erosi zuen, eta ospitalea prestatzen lagundu zuen, hangudu zelaian, eta gainera alde bateko zeinbesteko zaurituak zaintzeko konbentzitu zituen bertakoak. Bertakoak azkenean Piamontetarrak ziren, italiarrak, eta austriarrei laguntzeko ere konbentzitu zituen. Gainera, frantziarrek mediku austriar batzuk bazizkaten antzeman da, eta horiek askatzea lortu zuen, hauek ere ospitalean alegin zezaten. Jende filantropoa kristona da. Bai. Hori, negozio gizon eta gero filantropo hitza etortzen da beti jarraian. Bai. Ez dakiz ergatik. Filantropia egiteko dirua baldin badaukazu, ez? Lehenago kendu inberdiezu gero emateko. Bueno. Kontua da, Dunantek, han bizitakoak Solferinoko oroimena izeneko liburu batean jaso zituen, 1872an, eta, guduaren nondik nolako ez eta ondorio ez gain, etorkizunean zauritutako herritarrak eta soldaduak zaintzeko erakunde neutrala sortzeko beharra, aipatzu zuen liburuan, eta egin zuena zen, bere inguruko Europako buruzagi politiko eta militarren artean banatu zituen liburuaren kopiak, eta Gustave Moinierrek kasu egin zion, Genevako ongizate publikorako elkarteko presidente zen, eta gogonez hartu zuen Dunanten proposamena, eta 1873ko otsailaren 9an, gaia jorratzeko bilera egin zuten, bileran 5 kideko batzorde bat osatu zuten, Dunant bera zen horietako bat, eta batzordea bildu zen lehenengoz, otsailaren 17an, eta egun hartantxe sortu zen nazioarteko gurutze gorria. Esan beharra dago simbolo ezaguna, gurutze gorria, ez daukala zerikusi larrialdiekin, edo esan duguna, gorriaren uhin luzerarekin, besterik gabe Dunant eta batzordea bera suitzarra zen. Hori torri zen diri. Suitzaren banderari buelta eman eta listo. Eta tira. Bueno, gero ere, zan behar da, Henri Dunant, hemen Euskal Herrian ere ezagutzen dugula, ez bera, baina ez bere izena daraman zentroa. Beste, etak, bere burua desegiteko erabakia eta egiaztatze rollo guztia, hortartean egon zen, eta gaur egun daude Junts eta PSOEren arteko bestakiz egiaztatze edo noletzen zeo, bitartekari eta lakorroidan. Zeke gure filantropoa... Bai. Baina Euskal Herriara iritsi zen Solferinon gertatutakoaren berri, eta guduan jasotako zaurien ondorioz Euskaldun bat itxu geratu omen zen, eta Jan Baptiste Elizanburuk Solferinoko itxuak kopla sorta ezaguna idatzi zuen, eta baina entzungo dugu bigarren kopla. Betiko gaua gaulazgarria begietara zait jautsi ene herria ene lagunak ni hoiz ez behar ikusi ni hoiz ez behar ikusi. Eta Solferinok beste ondorio batera izan zuen, gaurko gaiarekin, zuzenean lotuta dagoena, eta da, hainbeste odol isuri zela, handik aurrera gorri kolore bati Solferino esan ziotela. Solferino gorria, bai. Nahiko iluna da, morearekin nastuta edo, koaguloa. Hori, barnetik atetzeana. Baina, 3 aste lehenago, 1859ko ekainaren 4ean, ekainaren 25ean izan zen Solferinokoa, Solferinotik 150 kilometrora gutxi gora bera,
Magenta izeneko herrian, Milanetik gertu, beste gudu bat egin zuten, eta beste gorri bati, igual fuksiatik gertuago dagoena, argixagoa, igual hainbeste odoletzelako isuri, kolore horri herri horren izena jarri zioten. Magentan etzen solferinon bezain modol, bezain beste odol isuri, baina magenta, badakigu katrikomian, CMYkan, M hori magenta dela, eta hori imprimatzeko oinarrizko koloretako bada. Bai. Eta diseinatzaileak ez garenantzako internetera irudi bat igotu nahi dugun aldiro, RGB eta CMYK dira asmatu diren bi gauza gure bizitza komplikatzeko. Bai. RGB da red, green, black. Blue. Blue, bai, izango da. Ez dakit. CMYK badakigu zer da. Zian urdina, magenta orantxe esan dugu. Yellow submarine. Yellow, eta blacken K hori dela uste. Bai, azkenekoa. CMYB. Bai. Esan bezala, gudu apalagoa izan arren, solferino baino asko ospetsuago bihurtu da magenta, baina bada beste gudu ospetsu bat, odoltsua ere bai, gorri kolorerik ez daukana bere izenean. Ez eza? Waterloo. Hori da. Ah, bai? Bai. Bukatzeko, punto eta bio konpintxatu ingara, baina salia bukatu baino lehen harrapatu gaituzu. Errepikapenaren errepikapenez asmatu dugu, baina hasi bezala bukatu behar zan. Hori da. 3 aldiz bakarri jarri dugu, lehenengo denboraldian. Nahiko. Napoleon fama, berri horrezko atura, ez dakize filme, ez dakize letxe. Bai. Bueno, pues hortxe gehatzea. Horren urteko gure fetitxa, erabakiko dugu. Soldatu barko da fetitxez. Bai, baina tarteka aba ere sartu barko dugu. Bai. Bueno, pues hau da maiera, ez? Bai. Ondo bukatu urtea. Bai, ondo ibili por hauetan, asko jan, asko edan. Bai, eta itzuliko gara, igual erregetako roskoia eta digestio pixka bat egin ondoren. Askotan egin otoitz, segi jaten, segi edaten, desfasatu. Eta horren urtean Gabonez nazka egin da esadetenean, eta horriko gara puntu nagore eta iruro, zuen bizitza alaitzera, eta historio zoragarriak partekatzea zuen. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu, Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide. Argia, txikitik eragiten.